Arratsaldean Maite Bidarte. Arratsaldean Jon Tellería. Gazte ekintzailetasunaz hitz egingo dugu gaurko saioan. Ez ala ala Maite. Bai, Jon Tellería badagolako adin konkretu bat ona non 23 urtetan feromonek topo egiten duten eta sorkuntza lerketa bat ematen den dantza, bertsoa, antzerkia. Amatxuren indabak hortzi hermetiko sofistikatuetan eta perretan da ber. Zirimola irratxeioa entzuten ari zara. Infozazpi irratian asteazkenero 9-10 Gazteok, gazteontzako egina! Zer, zer! Zirikatzenako!